gauza bat esango izut, Umiak txiki-txikia dienean, ni oso umez alian ez, baina txiki-txikia dienean hobete duten dira, ondoen gurasoekin. Bai, nik gaut horrekin eskarbentu bat, Behin, kontatuko izuet, joan zan asteburu, gure kuadrilako lagun batek, ezkontzako urte hurrena zutela eta aspaldi atera ez, eta bazkaltzea joan ez zutela elkarrekin. Eta ia ingo benien favore, Marta eta biok, umea zaintzen gehatzea, txangurro lanetan, txangurro lanetan. Kanguro. Bueno, kanguro hori. Eta... Txangurroak haue dira? Haue dira, Bueno, hori, ia ingo nuen txangurro, kanguro lana. Eta ni baietz, jakina. Bueno, etorri da eguna, eta Marta, kasualidadez, bera amaren etxea jomartzula. Eta bakarrik utzi ninduen. Zu bakarrik umeekin. Kanguro edo txangurro lanetan. Earki. Bueno, eman nuenik liburu bat, lasai irakurtzeko. Eta hori, amabitan biberoia eman ziotela, eta lasai egongo zala laurak arte gero lauretan frutatxo batzuk emateko, eta jantzita kalea. Ondo, konforme. Eta, bueno, umea, Julen, 6 hilabete. 8 kiloko iskoa, hortzak ateatzen hasita da. Eta nigan nire liburua egin, da gurasoak atea itxi orduko, jak, begia zabaldu, Julenek, bat. Eta jak, bestea, bi. Eta ni liburua zabalik, eta bera bi begiak, niri begira. Eta, hau aukertu, eta marruk hasi zan. Ui. Normala izaten da, Vicente? Normala izango da, baina etzan isildu arrasalde osoan, etzan isildu. Eskaini nion, txupetea, Julen, nahi aldezu, txetxe, Julen, txetxe. Ez txetxe eta ez metxe. Gero eta horru handia guak. Haze birikak Julenenak. Bueno, besotan hartu nuen besotan, bakizu batzutan, puzkarra edo korroska botana izaten dute eta hartu nuen, besotan, Julen Guerrero. Eta, bueno, hasi nintzen, puzkarra edo korroska botatzen zuen, eta botazuen, baina ez da gizu nolakoa, ez 6 hilabeteko ume baten korroska da. Benetako korroska da. Riau! Eta, baina, bera ere izutu nintzen, atea kontua gortik, eta korroska barekin batea, amabitako bibero ja, hemen, Klaus, nire alkandoran. Bueno, eta, esan nuen, kantatu ingoet, eta, hasi nintzen. Pintxo, gure txakurra da, eta, ez errez, umia marruka. Eta, proba, beste batekin probatu nuen. Pasale mio, star fronteate, ez errez, eta marrua handiagoak. La vida es una tómbola, tómbola, la vida es una tómbola, tómbola. Ez errez, umia marru batian. Eta, patiotik, hotxak. Ume hori, non ditu gurasoak? Oixe, esaten nuen nun dauzka gurasoak ume honek. Eta, bueno, pentsatu nuen, lasai, Vicente, lasai, larrialditan, zein da zure filosofia, larrialditan, lasaitasuna. Honez honien hartu behar gauzak, lasai hartu. Esan nion, Julen Guerreroi. Julen, zer ditezu negar, baina gauza guztiek konpontzen dira, negoziatuz, mai baten eseri eta itzein ez. Nunbait, etzeon, oso konformenik esan dakoarekin, eta marru handiagoak. Eta, Marta badu filosofia bat, badu filosofia bat. Martak esateu, ume guztik, fascista utxak. Eta nik, pentsatzen hasi nintzen, eta akaso arrazo izango du, eta filosofia etorri zitean burura. Eta, Cara al sol kantatuko diot. Eta hasi nintzen, Cara al sol con la camisa nueva. Mano de santo, haizu, mano de santo. Ni kantatzen hasi eta ume isildu, dena bat. Bueno, ordu txizan, ordu erdi bedeinkatua. Zera, atea liburua eta irakurtzen. Bueno. Baina lauak gainentzian, eta... Aizu, frutatxoak emateko gero esnatu beharko zenuen, edo? Ez, lo zeon eta lo utzi nuen. Eta ikuture. Eta frutatxoak? Neone ganituen. Bai, platanoa eta naranja. Zaldu nuen berriz liburua, eta alaga batean, Julen berri, txak, begi bat. Txak bestea, nahi behira, eta ni gerri farre. Eta beak hau okertu eta marruka berriz. Honek kalea nahi du. Eta, zan Julen, fungo algea papa, nahi zua papa, eta... Bueno, erantzun, baina nik somatzen nuen hori nahi zuela, eta hasi nintzen jazten.
kamiseta jarri nion, kosta zitzaidan, kamiseta jartzea, baina azkenean jarri nion, gero galtzatxoak, gero jertxetxoa, eta zea topat, antxe, txano bat aurkitu nuen, eta esan, kalian hotza ingo du, eta txanoa jarriko diot. Txano, arraro xamarra, baina, bueno, gaurko modernidade horiekin, jarri nion, txanoa, eta guapo, ala, gotzen kalea. Atea ginean papa, eta antxe guaz, eta kalian berriz marruka. Marruka, eta ni filosofiarekin akordatu, eta alde bat eta bestea behiratu ja norbait, behira zeon, eta etzen inor, eta ni. Cara al sol, con la camisa... Mano de santo, haizu. Ni kantatzen hasita isildu. Marta Garrazoi? Ume guztik, fascista hutsak? Inmobilista ziginak? Bueno. Vicente, eta gurasoak ez altziren azaldu edo, ze? Gurasoak, azaldu zian. Atxaldeko 8 aldera. Eta, bueno, ni esaten, oain lasai, gelitu gara lasai. Karrexika ez zitea masi ama. Zeatik? Zeatik, nik ez da, umearen zena jago dean, umearen zeak marruak o amaren horruak. Ea zergatik jarrioten nion pardela buruan. Ni zeharra jo nekin hori pardela zanik. Ni txanoa zala uste nun da, jarri indiot. Hotza itezun da jarri indiot. Bueno, haizu, aspertzen az. Aiko da jendia inbeste pardela eta inbeste ordu ontan ume kontukin. Ez, aspertzen ez, baina ez, aspertzen ez dut uste, Vicente. Zure filosofiekin aspertu nola, egongo lirate beste orduetean ere. Akaso bate kalsol ikastekotan egongo da, Ba, ez da sistema txarra, hainbesteko eraginkortasuna baldin badu. Eta gainera, seguru, Luis Marik grabatu duela zure gaurko filosofia ere. Ah, Luis Mari, Gernikarrak. Bakauzat esango, Luis Mari, zera, kaskoik edo esparaik edakitzez badezu, deitu, Nik esango izun bilatu. O Xabierri, o Txeino, Nerio, Bale, Luis Mari? Bueno, nik ez tokat... Datorren astean, beste filosofiaren kontatuko diguzu, Bai, torreko naiz. Ondo izan, bien bitarte, aio!